ipuinik gabeko neska. Ez zuen printzesa izan nahi, ez zuen nahi printze urdin batek askaz esan. Ez zuen nahi printze baten musuak bizitzea itzultzea, ez da aurren esplotaziotik salbatzea ere. Ez zuen nahi zazpi ipotzen etxean eskutatu eta haien eskamea izatea printze batek erreskatatu arte. Ez zen, bere ahotsari uko egiteko gai, mutil baten maitasunagatik. Eta ez zuen espero San Jorgek dragoiaren gandik salbatzerik. Gizajoiek, lotara edo isiltasunera kondenatutako printzesa nobleak. Ama ordea, aita edo maitegarri baten aginduz. Pentsata eta eginda, bere zapatagorria jantzi eta bere ipuinetik alde egin zuen. Korrika eta korrikaritu zen babes leku bila. Ipuine gabeko neska bihurtuta. Ipuine gabeko neska zen, paperi gabekoa, ez zuten inonere nahi. Intxaurroskol batean nabigatu zuen letren itsasoan zehar, eta ondoratu egin zuen. Korrontearen aurka erreri egiten zuen, esaldien olatu bortitzek itotzen zuten, eta amore man erabaki zuenean, bapatean, Pippi Langstrump kapitainak salbatu zuen. Pippi, neskatila askea, eskuzabala, inoiz ere aspertzen esana, eta helduen arrazenamendua zalantzan jartzera ausartzen zena. Matilderekin batera, letren itsasotik nabigatzen ari zen, ipuin nobe baten bila itsasoa gurutzatzen saiatzen ziren pertsonai guztiak erreskatatzeko. Justiziaren eta ahulenak babesteko bete beharren zentsua oso barneratuta zuten heroiak. Azkenik, atxekabe ugari pairatu ostean, portu seguru batera iritsi ziren. Liburtegiaren portura, Borgesek aipatu zien paradisura hain zuzen. Urperatutako altxorrez betetako lekua, Virginia Woolfek kontatu bezala. Unibertsoko txokorik urrunetara eramango zuen espaziontzia, urruneko iraganera eta urrutiko etorkizunera eramango zuen denbora makina. Bizitza hobe, alai eta baliogarriago baterako irtera. Isaac Asimov azaldu zion moduan. Leku horretan, ez zuen printzesa izan beharrik, ipuin guztietako protagonista izateko. Urte askotako, liburutegi maiteak, guztion aterpeak, baita ipuin gabekoenak ere, libururik gabekoenak, paperi gabekoenak. Printzesa izan nahi ez duten neskatilenak eta heroi izan nahi ez duten mutilenak. Urte askotako liburuzain guztiok, liburuzain horiek zuek bai zaretela paradisoaren zantzaileak, denbora makinak eta ezugarri altxorrak diren liburuak babesten dituzuenok. Urte askotako.